Esaten dutenek diotenez, bazen behin Ane izeneko neskato bat. Ane hiri haundi batean bizi zen. Hiri horretan etxe bizitza luzeak zeuden, errepidean kotxe asko zenbiltzan. Egun batean, Aneren gurasoak afaltzera joan ziren. Horregaitik, Ane bere izeba Mirentxurekin geratu zen gau hartan. Ane jolasean hasi eta jolasean jarraitu zuen, eta jolasean jarraitu zuen, eta jarraitu, eta jarraitu. Baina izeba Mirentxuk afaria prestuenean, honelaxe esan zion. Ane, zatoz afaltzera! Badakizu ezer erantzun zuen Anek? Oraindik ez! Jolasten ari naiz! Izeba Mirentxuk berriz ere deitu zion. Ane, zatoz afaltzera! Eta zer erantzun zuen Anek? Oraindik ez! Jolasten ari naiz! Izeba Mirentxuri gauza bat etorri zitzaion burura. Bera txikia zenean, ba honelako hitz batzuk esaten zizkioten. Ane! Zatoz afaltzera! Bestela, momorro etorri eta beldurtuko zaitu! Ane, geldi-geldiri geratu zen. Begiak irekita eta ahoa zabaltzabanik. Horrela, badakizu ezer egin zuen? Trastelekura joan zen korrika. Tenis erraketa bat hartu eta bere logelara joan zen. Etor dadila momorro hori! Baina momorro etzen etorri. Orduan, bere logelara joan zen. Momorro! Baina momorro etzen etortzen. Orduan, besta gela batera joan zen. Momorro! Baina momorro Anere etzen ageri. Izeba, ez dago momorrorik, Eta Izebak erantzun zion. Ai, Ane, zer egingo dut zurekin? Ez dago momorrorik, baina jan egin behar duzu, bestela ahuldu eta gaixotuko zara. Ados, erantzun zuen Anek. Orduan Ane, afaltzen hasi zen. Ze goxoa! Oso goxoa! Afaltzez bukatu zuenean, Ane berriz ere jolastera joan zen. Puzle bat egin zuen, patineterekin jolasten hasi zen, gauza askotara. Baina, berandu egin zenez, Izebak alaxe deitu zion. Ane, lotara! Eta zer erantzun zuen Anek? Oraindik ez! Jolasten ari naiz! Baina, Izeba Mirentxuk berriz ere deitu zion. Ane, lotara! Zer esan zuen orduan Anek? Oraindik ez! Jolasten ari naiz! Orduan, Izeba Mirentxuk
beste gauza bat gogoratu zuen. Txikia zenean, beste esaldi bat esaten zioten. Ane, lotara, bestela, otsoa etorri eta jango zaitu! Orduan, Ane, geldi-gildi geleatu zen. Begiak irekita, eta ahoa zabal-zabalik. Zer egin zuen Anek orduan? Oiuka hasi zen, otsoa! Baina, otsoa, ez zen agertzen. Orduan, gelako leiotik, deika hasi zen. Otsoa! Baina ez errez, etxe atzekaldean dagoen beste leio batetara joan zen. Otsoa! Baina han ere, ez errez. Izeba, otsoa ez da agertzen. Ah, ilo batxo, zer egingo dut zurekin, erantzun zion. Ez da agertzen, eta ez da etorriko ere. Baina, lotara joan behar duzu, deskantxatzera, bestela, ahuldu eta gaixotuko zara. Ah, ados, esan zuen Anek. Orduan, Ane, goxo-goxo, lotara joan zen. Izeba Mirentxu bere ondoan zegoen, ba maindire azpian lokartzen zenerako, goxo-goxo lo egiteko musu potolo bat emateko. Eta orduan, Anek onelaxe esan zion Izeba Mirentxuri. Lasai, Izeba Mirentxu, zorkin itxusirik ere ez dago. Kaixo lagunak, zer moduz, hementxe gaude berriz ere eskulanetan. Eta zer egingo dugu gaur? Ba, ikusten dituzu ezer ditugun hemen? Hori da, arrautzak eramateko kaxak, arrautzen kaxak ditugu. Eta hauekin eskulan polit batzuk egingo ditugu. Ba, egingo ditugu xomorroak, egingo ditugu horrelako txitsare luze batzuk. Zer behar dugu honetarako? Ba, oraintxe aurkeztuko dizkizuegu behar ditugun materialak. Hasteko, arraultzen kaxak. Badira horrelakoak, luxeak, edo badakizue egoten direla beste batzuk laukiak direnak. Horiek ere berdin-berdin balio dute, eta nahi dugun koloretakoak. Pintzelak behar ditugu, nahi dituzuen bezalakoak, finak, lodixegoak, txapalak, goraizeak ere beharko ditugu, arraultzen kaxak moztutzeko guk nahi dugun forma eramateko. Gero, begira, hemen ditugu potetxo batzuk, utxak. Zertarako da, guk koloreak baditugu, pintura poteak baditugu, eta hemen botako ditugu, zuzenean gehiegi izango direlako. Begira, guk hemen kolore hauek ditugu. Baina zuek, nahi duzuen koloretakoak aukeratu ditzakezue. Arkatze bat ere izango dugu, batzutan markatxo batzuk egin behar ditugulako. Ados, lehenengo pausoarekin hasiko gara lagunak. Lehenengo pausoa zen izango da, arrautzan kaxak moztea. Bat hartuko dugu. Besteak hementxe utziko ditugu bazterrean. Zer egin behar dugu? Hemendik moztuko dugu. Egin behar dugun xomorroa edo txitsarea bazati honekin erabiliko dugulako, bai? Eta beste alde hau ere moztuko diogu. Beraz, hemendik moztuko dugu.
Badakitzuek goraizi asko erabiltzen dituzuela, baina hala ere beti esan behar da kontu zibili behar duzuela, eh? Badira goraizi hauek zuentzako aproposak, baina beti kontu zibili behar dugu. Eta ezkertiarrak zareten ontzako, badakizue badirela goraizi batzuk zuentzako bereziak, ez da? Bestela askotan gaizki pasatzen duzue baietz, eskulanak eta egiten dituzuenean, noski. Badituzue ezkerti errantzako goraizeak. Bueno, horrelaxe moztuko dugu. Honela, bai, horrela geratuko zaigu. Hemen, esango dugu, bi xomorro ditugula, bi ilara ditugula, beraz. Erditik moztu beharko dugu. Kontuz, puskatu ez dadin, bai? Hala ere puskatzen baldin bada, ez da ezer gertatzen. Pauso hau mantxo egingo dugu lagunak. Beno lagunak, horrelako zerbait geratu zaigu. Ikusten duzuen, erditik zatitu dugunean horrelakoa geratu zaigu. Zer egin behar dugu orain? Pixka bat txukunduko dugu, bai? Adibidez, hemengo puntatxo hauek moztu egingo ditugu eta ertz hauek ere moztu egingo ditugu, bai? Zertarako geratzeko dena altura berdinean. Bai? Bestela xomorroa geratuko zaigu pixka bat okerra. Honela. Ez dizuet esan, baina konturatzen zarete gaurko eskulana ere berziklatutako gauzekin egiten ari garela. Konturatzen zarete gauza pilo batekin ditzakegu etxean ditugun gauzekin. Normalean zer egiten dugu arrautzen kaxekin. Bueno, batzutan bai da eramaten ditugu dendara berriro, ez da? Berrerabiltzeko, baina askotan zakarrontzira joaten dira. Ba, guk erabili egingo ditugu berriz ere. Honela. Txukunduko dugu, gutxo gora bera, ba, zuzen geratzen zaigun arte. Honelako zerbait ikusten duzue lagunak. Honela, zuzen eta tente dago. Oso no. Urrengo pausora goaz. Zein da urrengo pausoa? Margotzea! Pauso divertigarriena, baiet lagunak, zenbat gustatzen zaigun margotzea! Beno, nik laranja kolore aukeratu dut. Lehen esan dizuet potetxo batzuk hartu ditut, ba bertan botatzeko. Erresiago izan dadin bestela, baina erabili dezakegu platertxo bat, edo edalontzi bat, nahi duzuena. Hemen botako dut. Gutxinaka botako dugu, bai? Ze bestela azkenean hainbeste beharrez badugu, ba hor geratzen da, eta ezin dugu berriro barruan sartu. Pintzeltxo bat hartuko dugu, eta margotzen hasiko gara, besterik gabe. Hau da gehien gustatzen zaiguna, eh? Niri behintzat asko gustatzen zait. Hemen jarraitzen dugu lagunak, ikusten duzue? Ze polita! Koloretazkoa, hortzadar xomorroa margotzen ari gara. Ikusten duzue ze polita? Dotoreak geratuko zegu. Gure xomorroa lehortu da. Ikusten duzue? Zein dotore geratu zegun? Gainera, zuek aukeratu ditzakezue koloreak, nahi duzuen bezalakoak, izan daiteke dena kolore bakar batekoa, guk kolore askotakoa egin dugu. Hortzadarra bezalakoa? Orain, xomorroak izango du aurpegia, ez da? Begiak, eta gero zer izaten ditu hemen horrela buruan? Honela, antenatxo batzuk, hoiek egingo dizkiogu. Guk hemen aurretik baditugu begi batzuk, usten? Begitxo batzuk baditugu.
begitxo hauek jarriko dizkiogu xomorroari. Eta bestalde, goma ebazati batzuk bagenituen etxetik eta antenatxo batzuk marraztu ditugu. Zuek nahi duzuen bezelakoa. Kiribildunak, luzeak edo tente-tenteak, nahi duzuen bezelakoak. Beraz, orain, antenatxoak moztuko ditugu, ondoren xomorrotxoari itxasteko. Ara, begira, xomorroari ahotxo bat margotu diot. Ikusten dizuen? Irrifartxu noski, xomorro zoriontxu bat delako gurea. Beraz, ahoa, marraztu diogu eta zer falta zaigu? Begiak eta antenatxoak. Antenatxoekin hasiko gara. Beraz, itxasteko kola hartuko dugu. Honela, kanpo kaldera jarriko ditugu antenatxoak. Hemen pixka bat jarriko diogu. Eta buruaren atzekaldean itxasiko diogu, honela. Ikusten duzu guk egin dugun xomorroa bazer izango da. Eunzango bat edo horrelako zerbait ez da. Baina egin ditzakegu ba nahi ditugun xomorroak, amona mantangorriak, edo nizer dakit, armi armatxoak, nahi dugun kakalardoak, nahi dugun xomorroa egin dezakegu. Beste antenatxo jarriko diogu. Azken finean, arraultzen kaxa hauek lehen esan dizuedan bezala, zakarrontzira zihoazten. Beraz, zakarrontzira, baina ze zakarrontzietara laguna gogoratzen zarete, eh? Hori da, urdinera, paperarekin. Bueno, ni hemen txegeratuko naiz, bai, begiak ere margotuko dizkiot. Itxatxiko dizkiotetan. Gero arte! Eunzangoa nahi. Ikusten duzue lagunak zein dotore geratu zaigun gure eunzangoa? Ea, mugitzen den! Banoa! Kaixo! Oso dotorea geratu zaigu, oso polita lagunak ikusten duzue? Zein eskulan erresa eta azkarrak. Eta hau gainera, nik uste zuek egin dezakezula zuek bakarrik dendena. Arriskurik ez du, goraizeekin bakarrik izan behar duzue kontu pixka bat. Ikusten duzue zein polita? Eta berriz ere berrerabiliz. Jarri dira denak emeki, irak
gauzekin, beti abentura berrikin. Papi iru astera doa, gure begiak zabal-zabalik, belarriak baita diadi, ahoa irekidaz gaitezen kontu.